Onere kasuan, haman etxetik unintzen independentzia bila, baina inglesa hiri eta indiai bezala pasatzen, zei, Commonwealthan segitzen detela. Zati, tuper baren bila haman etxe aguten naiz. Benetan? Benetan. Jarretzen zu bazkaltzen... Ba, batzutan lanean eta amaita ilusio egiten dute etxe agotea bazkaltzea eta afaltzea eta... Dano pozik. Dano pozik. Bera, Commonwealth. Ez ara, amaren eta burrun ez ara. Hoi da, ama errekin ja, gure. Eta alde horretatik, hau, ofin. Berro gai urte inguru hortan, bazaitza, eta? Bai, berro eta bat, bat, bai, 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 ja. Bizitza aurrera dihola, Fermin. Eta, zer? Proiekturik? Proiekturik momentuz ez. Lanak nahiko absorbitzen nahu. Eta, bueno, momentu proiekturik ez dakat, baina, bueno, beti irekita nahu proiektu guztitara. Eta, orduan, zabalik zaude, ez? Bai, noski. Proiektuetarako, zen bateraino laguntzen dizu... Humorearen euskal izar bat izateak ligatzea korda. Eske nama dao saludatzen hor da. Ama ipatu eta ama... Bai, bai, ama. Bai, bai. Baspa. Baspara, bai. Baspara, bai. Baspara, bai. Zabalik, bazau dela etor denarekiko, ez baina bizitza personalean gari nintzen. Bai, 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 bai. Alde horretatik humorearen izar distiratxua izateak laguntzen du harreman berriak egiten. Keba, keba, keba. Jendeak dizu, ozea, zaude museo bateko vitrina batia bezala. Zer dizu, ah, paga dizea, bai, bai, da, aio, bun. Anonimo bazen ikustek egiago laguntzen dula. Bai? Bai. Bai, jende ez dakit, zuela zean, edo ze pertsonai bat itxen dezun, edo ez dakit. Gaur nik usten dala Euskal Telebistan lehenengo aldea nien nahi zen bezala, agartzen nahi nahi zela. Asi que, Fermin? Benetan, zede hori? Benetan, benetan. Badago hor naturala ez den zerbait. Bai, badago. Harremanetan. Bai, bai, badago. Jende atortzen da nien ez dakit zuzertat, atortzen da. O esatea, aiak itxen dezu, zei bate gustatzen zure programa, edo Twitterren jarraitzen zaitut. Pagadi, jende gutxik ezautzen du. Baina hori neskekin, neskak gustatuz geho, neskekin gertatzen zaizu baitera, sensazio hori ezaten duzu. Hombre, nire ligatzeko asuntu pixkat utzita dazkat, zate, kuadrilak lagunak oso iztunak dira, eta gau odian atera, o atxaldian atera, eta beti bukatzen dugu, eo zer gauzetaz hitz egiten. Eta ligatzeko kontuak, ba, aztu jentzaizkigu. Aztu, pixkat pereza, eo, ez dakit. Baina zer da, mutilzarren kuadrila, edo? Pixkat horrea tenditzen dugu, bai, horreak aguaz, pixkat bat, baina, bueno, nik uste, zehozer aurkituko ala, baina, bueno, pazientziakin. Lehitare berandu eskondu zen, Fermin, berrogeita bi urtekin eskondu zen, bai, o berrogeita bat, eola. Eta nik, bai, oida, bai. Lotuko zenukean epatzen ari zaren gau euskal izararen gainean dagoen beste estereotipo famatu horrekin? Euskadi no se folla? Ez, hoi Borja Kobiak eta esmatu zuen, Euskadi no se folla behak itxuzi dialako. Hoi, arraxe da, arkita garbi. Baina, bueno, ez, Euskadi itxen da, bai, itxen da. Nahi zen eskio itxen da. Honintza ere nahiko eulistatuta zegoen estereotipo horrekin. Bai, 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 nik uste eta horrek, bueno, pixka bat, grazia daka, zaten pixka bat, ez dakit itxigua gehan edo hauz dalarrioa egin nahiro. Baina hemen iten da. Beste gauza bada, noiz eta non eta zen modutan da. Nik egitea esan, parrandetako ligote hori ez dezeko askotan praktikatu. Zaila da parrandetan, nik uste, erlazionatzeko era jendia egin da dago, bai, asko zebeto da ligatzea, lantokin. Lantokin, bai, lantokin jada, bai, lantokin jada bidea, ez da, Fermin?